Lenguan, Alabaren nortasun agiria aitea joan itzanean, Mendonostiko egoitzara, eta hori da, pasatzea dena. Bajo guina, papera guztiekin, eta arduan papereritako bat da, jaiotze agiria, ditzen da uste teknikoki, agiri hori. Eta horren agiri horretan, nire Alabaren agiri horretan badago eskerraldean zutabe bat euskeraz dagoena. Esplikatzen du, bueno, abizenak adatu genizkiola. Eta bueno, euskatu zian oso ondo, argazkiak, jaiotze agiria, eman nion, hango langileari, eta zizan nian begiratzen eskerraldeko zutabe hori, bueno, bat ziru zalantza batzu bazituela, eta horren barruko gela batera juntzan. Handika minutu batera itzuli izan, esan zian hori ezin zuela onartu. Euskaraz bakarri zegoela, eta hori gutxienez elebitan egon bertzula, behar, esan nion. Baina mengo hizkuntza ofizial izan da, nik eskubia nire lago euskaraz zera, saltzeko eta entregatzeko. Berriro ezetz, beste paper bat ekarri behar nuela. Eta arduan ja hortikan jo nuen zuen gana zuzenean. Amorratuta, zentzazua amorrua, injustiziarena. Eta behar tokian oso ondo bideratu nindu zuten, zentzen, bueno, gu zerbitzu juridikoekin konsentatuko dugu. Eta arduan gaur gaude hemen berriro, ba, bigarren saiakera egito. Bueno, ba, ja da kanpoan gaude, karrentarekin. Pasadena da, bueno, jungea, berriro paper berdinekin. Eta beste persona tokatu zego, beste langile bat. Jokabide arbitrarioa, aurrekoak esan zian ezetz, honek baietz, nik uste babes emozionala eta zera, eta juridikoa dala. Zer, nik uste tolako gauzeta gaina administrazerekin, ez baduzu legea do menderatzen indefentzio goran batean, zer, ordu nik uste tori zuen haulako gauzetako behar beharrezkoa dela. Nik oso ondo balabratzen, oso ondo. Bai, bai. Ezkerrik asko.